Martin Garitano Gipuzkoako diputatu nagusiak foru diputatuekin batera agerraldia egin du. Orain arteko ibilbideaz harro dagoela azpimarratu du, Gipuzkoa eraldatzeko asmoa betetzen ari direla. Besteak beste Gipuzkoarren interesak defendatuz, gehiago duenari esfortzu handiagoa eskatuz, azpiegitura erraldoietan dirua ez xahutuz edota Espainiatik datozen murrizketei aurre eginez. Honen aurrean ordea oposizioak behin eta berriz gogor egin duela aurka salatu du. Azken 30 urteotako norabideari stop esan diogunean, plazara atera dira indar atzerakoi guztiak, batera, oldarkor, erasora, min egingo digutelakoan. Ildo horretatik, Jon Peli Uriguen berrikuntza landa garapena eta turismoko diputatuaren aurkako erasoak bertan bera uzteko eskatu du Garitanok. Agian, Jon Peli Uriguen lanean bikain ari delako gaitzetzi nahi dute. Eta hori, ezin duten eskasan, begien bistatik kendu nahi dute. Uriguen, Gipuzkoa krisi ekonomikotik ateratzeko norabidean ari dela lanean azaldu du hain zuzen. Zarren egoitzen kasua ere ekarri du gogora. Patronalari bizkarra emanez, egoitzetako 87%k hitzarmenak sinatu dituztela azpimarratu du, eta honen ondorioz, adegik neurriak hartu dituela. Beraz, adegik Gipuzkoarron lan eskubideen kontrako gerratea galdu egin duela ikusita, gizarte politikako diputatuaren kontrako eraso pertsonalari ekin dio. Hau honela, mehatxu guztien gainetik Gipuzkoako foru aldundiak norabide berean jarraituko duela iragarri du Garitanok.